Naiz irratian, bigarren kafea. Ongi etorri bigarren kafera eta egunon bereziki landa eremuko emakumei. Gaur zuen eguna baita. Emakumek ingurune horretan egiten duten ezinbesteko lana gora ipatzeko eguna. 2007an erabaki zuen Nazio Batuen Erakundearen Batzar Nagusiak egun hau sortzea. Erakundeak dei egin zuen landa eremuko emakumeen egoera hobetzeko, emakume horien premiei arreta jarriz, eta baita eremu sozial, ekonomiko eta politikoan alduntzeko ere. Landa eremuko emakumeen nazioarteko egunaren 2024 urteko leloa honako hau da. Landa eremuko emakumeak naturaren sostengatzaile gisa gure etorkizun kolektiboan. Erresilientzia klimatikoa eraikitzea, biodibertsitatea zaintzea eta lurra zaintzea, genero berdintasuna eta emakumeen eta nesken ahalduntzea lortzeko. Hori pantailetan eta jarri behar balin badute. Bai, kartela egiteko kartela luze kilometro beharko dute. Apaintzen zutena uantze araia Isildu da maiten nuen sinfonia Itzari daine Amazonia Basamortu triste Baina badakizu ezer, gaur poliziaren lanegun ofiziala ere badela. Gaur bakarrik. Bai, Guardia Zibilak, Espainiako Polizia Nazionalak, dena gizajoak zenbat lan egin duten historikoki urriaren 15ean. Beraz, gaur argi ibili, badirudi indar polizialei egun hau gustatzen zaiela atxiloketa ibiltzeko. Aspaleti gainera, goazen kronologikoki. Gaurko egunez, 1936an, Jose Aristimuño Aitzol euskal idazle kazetaria apaiz eta gauza horien guztien gainetik euskaltzalea atxilotu zuten Galerna itsasontzian. Handik egun gutxira espetxetik atera zuten eta Hernaniko hilerriko orman fusilatu zuten beste 191 lagunekin batera. Haren familiak ez dakin non dauden haren gorpuzkiak. Arantzadiko ikerketek Hernaniko hilerrian ez daudela baieztatu ahal izan dute. Garzia lorka, aruzarrek azutela balio soie. Zabantzan orduan Eliza sexua musika Handik urtebetera, 1937ko urriaren 15ean, polizia frankistegin lotura duen beste gertakari bat. Frankistek 14 euskal preso fusilatu zituzten Helduesoko espetxean, Santoñan. Abuztu erdialdean, Eusko Jaurlaritza eta Italiaren arteko negoziaketen ondorioz, Eusko Gudalustea Santoñan errenditu zen, bizia barkatu eta ebakuatzearen truke. Frankistek ordea ez zuten hitza bete eta preso sartu zituzten. Diziplinazko neurri bezala, euskal formazio bakoitzeko 2 ordezkari fusilatu zituzten. Abertzale, errepublikano, sozialista, komunista eta anarkistak. Kaleo biro txatagarrasien nun nahi Inok ez zu lehiotik begiratu nahi Fasista pasen guztietan beldurra sortzen Odomose izanik gaien osagai Minez horitzen dugu amorrun zare bai Eta gauzak ez ziren asko aldatu hurrengo urteetan. Gaurko egunez, 1983an, gauez, Guardia Zibileko agintari eta kide zenbaitek Josean Lasa eta Josi Zabala gazteak baitzituzten Baionan. Eta Guardia Zibilaren Donostiako lakumbre jauregira eraman. Urriaren 17an, astelenean, Mariano Martínez Colomo, bi Tolosarren ieskidea goizean goiz lanera abiatu zen. 2 egun lehenago lagunei utzi zien autoaren atea zabalik zuela aurkitu zuen. Susmotxar hartu zuen eta desagerpenaren berria hedabideetara zabaldu zen berehala. Bitartean eta zehaztu ezin izan denboraz, 2 gazte tolosarrak lakumbre jauregian krudelki torturatu zituzten. Operazioaren antolatzaileek informazio helburuak betetzat eman zituztenean, Lasa eta Zabala hil zitzaten agindu zuten.
Horretarako alakantera eraman zituzten. Bertan, beren hilobiak eginarez eskieten eta ondoriotik buruan tirokatuz hil zituzten. Tatik kanpo behar luke hilobiak, espetxetan naiz segadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitxiak eroriak. Minak ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria mendira eraman zaitu. 1985ko ekainaren 21ean, Lasa eta Zabalaren gorpuzkiak Euskal Herrira iritsi ziren. Zekartzan hegazkina Hondarribiko aireportuan lurreratu zen eta aireportuko atarian senitarteko lagun eta herritar ugari bildu ziren. Espainiar poliziaren eta bildutakoen artean istiloak sortu ziren eta hainbat lagun zauritu zituzten. Atxiloketa gehiago 30 urte beranduago. Gaurko egunez 2013an, Espainiako poliziak Sanferminetako jaietan Iruñeko udaletxearen aurrean txupinazoa jaurtitzeko unean, ikurrina erraldoi bat zintzilikatzagatik 6 lagun atxilotu zituen. Epailaren iritziz, gertakari horrek ia 20 minutu atzeratu zuen Sanfermin jaien hasiera adierazteko txupinazoa, eta arriskutsua izan zen argi eta garbi, orduan plazan zeuden milaka pertsonentzat. Ordena publikoaren delitu larria zela, esan zuen. Zeharo larria. Estalbitza ikurriñak Euskadirentzat gertu odola zeurea bada, ez du axola, ertzainak garagu eta bihotza daukagu. Jarraitu ezagun Nafarroan eta atxiloketa gehiagoarekin. 2016ko urriaren 15ean, Altsasuko feritako goizaldean, Altsasuko herria aldatuko zuen atxiloketa gertatu zen. Autoaren arabera, herriko 8 gazte eta 2 guardia zibil eta euren bikoten arteko liskarra sortu zen koxka tabernan, eta beraz gazteak atxilotu zituzten. Epaileak baztertu egin zituen delitu terroristen akusazioak etzelako egiaztatu borrokaren helburu terrorista. Ez da gazteek erakunde terrorista batekin duten lotura ere, akusazioak zioen bezala. Hala eta guztiz ere, kondena izugarri luzerak ezarri zizkieten. Kasu batzutan, 13 urteko espetxealdira iritsiz. Gertatutakoa esasteko Altsasuko gurasoak taldeak webgune bat eta liburu bat landu du, eta han jaso ditu 2016ko urriaren 15eko goizaldeko hartatik aurrera bizitako hilabete eta urteak. Altsasuko herriak eta batik bat atxilotutako gazteek bizitako erasoaien inguruko 452 lekukotza eta ikuspegi bildu dituzte bertan. Zurrari egia aurrera Altsasu. Ez bagenu izanen dugun bizigrinen, ez bagenu arnasik jaio ez baginen, Ez bagende kalean azaldu ez balira, ez balit borobila munduko lurbira. Ari gara bai poliziak gora eta polizia bera, baina gaurko gonbidatuak noiz baita aurkeztu beharko ditugu. Bane, behuzu horrentxe bertan. Azteko, Izortze Santin Gomezekin Nobel sarien inguruan ariko gara. Eta ertz zientifikotik begiratuko diegu. Ostegunean Donostiako Santelmo Museoan egingo den Euskara Bildua jardunaldiaren inguruan ere hitz egingo dugu. Iametzako kideekin, artifiziala ez den teknologia izenburua jarri diote. Maialen Telabiderekin City Pop generoaren inguruan ariko gara txuribeltzeko teklakatalean. Eta Laroja Mangogek iragarri du Leire Martinezek talde utziko duela 17 urteren ostean. Horretaz ere ariko gara. Ba hori, gai mordoa gaur zuekin eta zuentzat, beraz, ongi etorri bigarren kafera. Urriak 15 ditu eta asteartea da. Hau, esan bezala, bigarren kafea da.
zuekin, Julen Goikoetxea horre goza egunon. Baita zuei ere, Zer moduz? zu ondotani? Eta zuekin Eire Maia Manterola egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo. Oso ondo. Pozen naiz. Eta nik Goiuri ez eizalan dia nauzue. Ongi edorri, zer moduz? bigarren kafera. Oso ondo. Oso ondo. Amatxo gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Egunon guztioi honek, saio honek, irratsaio honek 839 du, urriak 15, goizak 10 eta 19, eta gure notak batzuenak batzuk besteak baino hobeak dira, Dantzari dagokionez, Goiuri bikain, Julen flojito eta Eire tamainan. Gorka. Por los cojones lete, orain gazteriak izarren hautsa degradau ipikete, kubate itapete, uste burudo. Goizero bezala gure maite dutak edo maite dutezak elkar banatzen emango diogu hasiera saioari eta dagoeneko Gorkak txatean idatzi duenez berea, zuek ere bide batez idatzi dezakezu, beldurrik gabe, zer maite duzuen, zer ez duzuen maite, zer maiteko zenuketen, berak bere maite duta edo maite duteza, ez dakit zer den. Nere gaurko maite duta nebenka filma da, ze gogorra. Zinetik atera eta ardo kopa bat behar izan nuen oso emozionatuta atera nintzelako. Aupa, iziar boiain. Gorka guztiz ados nago, zinemaldian ikusteko aukera izan genuen eta oso pelikula gogorra da. Gertakariak gogorra izan zelako eta mundua aldatu delako bai, 20 urte hauetan, 24 urte hauetan, baina ez guztiz. Happy mama, I need some zazpi jauzi. Eire, Julen, nork botako du bere maite duta? Prestekarri duzu, Bai. Bai. Nik ez. Vale, orduan Julen azdadia eta Juan pentsatzen. Beste asteartetan normalean handik hasten gara, Bai, baino, zuk Nabasasiko prestekarri naiz, duzu. Bale. Begira, bat nekarren buruan, baina sarreran Gariren abesti entzundakoan, pentsatu dut maite ditudala herri txikiak, auzo txikiak eta bertan bizi diren pertsonek, auzo hori bizirik mantentzeko, herri hori bizirik mantentzeko egiten duten lana, ezta. Askotan aipatu izan dugu saio honetan, azken aldian somatzen dugula, ez? Kulturan badela soldautaren kultura hori, 25 hilabete lehenago kontzertuetarako sarrerak erosteko sortu den, ez dakit nola ditu, joera, fobia edo nola deitu, eta esaten dudanaren, auzo txik eta herri txikien aldeko aldarri horretan, adibide bezala jarriko dut, aurreko asteburuan Altzagan egin duten saio bikoitz hori, ez? Altzaga, entzuleak ezpadaki, Goierrin, Gipuzkoako Goierrin kokatuta dagoen herri txiki bada, eta bertan, pasaden asteburuan, lehendabizi, ostiralean uste dut, egin zutela, Olatz Salvadorren disko berriaren aurkezpen solasaldi bat, Janire Arantzabek gidatuta, eta larun bat arratsaldean Ines Osinagaren eta Gariren kontzertuak izan zirela. Eta, hortxe, bertakoentzat eta bertara hurbildu zirenentzat,
saio ederrak, bai bata eta bai bestea, eta goraipatu nahi nuke hori, ez? Horrelako lekuetan ere egiten direla horrelako gauzak, eta ez dagoela beti, bekera eta kursalera eta horrelako lekuetara joan beharrik, beraz, hemendik, gora Altzaga, gora Janire Arantzabe, eta gora auzo eta herri txikiak. Gora, eta besterik ez. Zenbat aukera merezi dituzte ametxe. Bideak esan dizu hau ez. Izan duzu hastia zerbait pentsatzeko ere. Bai, ez daka horren mezu potente bat. Horren itzapetatzen den bosuan. Baina, bueno, nire gaurko maite duta izangoa diska bat. Charlie XCX artistan Brat diskoan remixa. Charlie Katasun Brat izeneko diska bat aurten ata du. Eta kriston exitua eukidu, arrakasta ikaragarria izan du. Eta oain eta hau diska bat dana remix batzukin, oso artista potentekin osatuta, eta oso engantxauta nago, eta demosuan hori bakarrik entzutet. Orduan ere maiteuta hori da. Eta, xe. Ondo, nizu? Zero garri. Bideak esan dizu hau ez dela, uste zenuena. Nik gaur maite duta eskinen nahi diot irrati ontako kolaboratzaile izan den txakur bati. Lailari, ze gure entzulek batzuk ezagutuko dute behintzat hemen bueltak askotan ibili dela txakur eder bat, border collie eder bat, Laila izenekoa, gure lagun Ander Zubillagarena, Ander eta Itxasorena eta familia guztiarena, eta Laila gaixo zegoen eta tamalez utzi egin gaitu, eta gaur maiteuta berari eskaini nahi nion, ze hemen ordutxo batzuk pasa ditugu Lailak estudio honetan, beraz, betiko izango dugu hemen bueltaka bere hankatxoen zarata, eta horixe berari eskaini nahi nion, familiari, animo asko, ze txakur bat, katu bat, dena delako maskota bat galtzea ez delako erreixa, txakurren eriotzak ere, bere dolua ekartzen dutelako, eta beraiei musu bat, besarka bat, eta gora Lailita. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Julen, zeiru itzen zaizu hartzen balin badugu azken trago bat? Oso ondo. Horren ikoiz azkeneko hartzeko ez? Bigarren kafea hartzeko asko zobeto, baina, Iker Laurabak gomendatzen badigu azken trago bat hartzea, zergatik ez? Ikerrek esaten badu, hartuko du. Amen. Goiz xamar da oraindik, dena dago zabalik, aspaldiko parte. Teknologiaren aldaera ezberdinek gizartearen hainbat alorretan duen eragina aztertu izan duen bat urtez Euskara Bildua ekimenak. Aurtengoa 13. ekitaldia izango da, eta ostegun honetan artifiziala ez den teknologia gaiari mutur ezberdinetatik helduko diote Donostiako Santelmo Museoan egingo den jardunaldian. Abokatuak, kazetariak, alor ezberdinetako adituak, elkarte, enpresa eta erakundetako kideak,
perfil ezberdin ugariteko hizlariak izango dira aipatu dugun gaiaren inguruan ariko direnak. Iametza da ekimenaren antolatzailetako bat eta bertako bikide gonbidatu ditugu osteguneko ekitaldia hitz egiteko. Asier Iturralde garapen arloan aritzen da eta Nerea Oñate komunikazioan. Asier, Nerea, egunon bioi eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Egunon. Bueno, dena prest ostegunerako? Azkenari muturra lotzen edo nola zabiltzate? Bueno, bai, azkena lotzen, pixkat presaka, baina, bueno, beti bezala. Bueno, Nerearen kamisetak dioen bezala edo hori sumatzen dut nik hemendik behintzat, txarrak enduta dena ondo momentuz, ez da? Hori da, bai. Ondik ustutu. Bueno, esan dugu, aurtengo gaiaren inguruan 13. ekitaldi honetan artifiziala ez den teknologia izenburua jarri duzuela jardunaldiari. Konta iguzue, izenburu horren atzean ze jasotzen den, zeren inguruan ariko zareten pixkat, ostegunean? Bai, izkoku modukoa da, orain dena da adimen artifiziala, alde guztietan dago, bolo-bolo dagoen gai bada, eta guk teknologiak izatierragoa edo pertsonen beharretara eta eskubideak lehenetsiz garatzen den teknologia bat hobetzen nahi dugu. Badago joera bat dena teknologizatu nahi duena edo ez dakit dena eta behar dugu pixkat betaurrekoa jantzi eta ikusi behar dugu benetan hau, horrelakoa behar dugu beste modu bateakoa pixkat kritikoak izan behar dugu iruditzen zaigu teknologiaren erabilerarekin. Asier, euskarabildua.eus webunean badago, ostegunerako norbaitek informazioa beharko balu, hortxe daukazu guztia zintzilikatuta, eta izenburu honen inguruan aipatzen duzuen lehendabiziko esaldiak berak, baduezuk aipatzen duzun horrekin lotura. Makinek pertsonak ordezkatuko gaituzten mamua non nahi dagoen aro honetan, esaten duzue, eta zuk ondo esan duzunaren bidetik, badago horrez mamu bat, eta pixka bat, testu inguru pixkat edo jendeari jarri bartzaio testu inguru apur bat. Bai, hori da. Bai, zabaldu den mamu bat hori da, eta beste bat asko zabaldu dutena da baita, pertsonen gaineko kontrola hartuko dela teknologiak edo antzeko gauza, baina hori baino arrisku errealagoak iruditzen ezkit, adibidez naturan ingurumenan egiten duen kaltea, gero eta energia eta ur kontsumo handiagoa berrituzte datu zentruek, enpresa horien atzean dauden jendearen asmoak, ze azkenean multinazionala horiek eta irabazi asmoa daukate, lehen gauza daukatena hori da, eta beste guztia hortara bideratu dago. Orduan sortzen dituzten tresnek ere helburu hori gauzatzeko sortuta daude. Ez dituzte egiten gauzak gure onerako, hola garbi izateko. Egiten dutena da diru irabazi asmoz. Beraz, bada nolabait ere ez, B alde hori erakusteko asmoa edo saiakera bat guztia, ez dakit, garapenaren izenean jartzen zaiolako guzti horriak aso alfombra bat, eta alfombra azpian sartu nahi dute hori dena, baina ez dakit hori dena ere alfombra azpian kabitzen ote den. Bai, eta beste asmoa da, teknofobian ez erortze, ez dara, ni teknologiaren zalea naiz, baina ez zait gustatzen gaur egun hartzen ari den norabidea, eta orduan erakutsi nahi dugu, badago dela teknologiakin lan egiteko eta garatzeko beste modu batzuk, eta horren erakusgarri den jendea ekarri nahi dugu euskarabilduara. Gero arituko gara, egitarauaren inguruan, aipatu dugu, perfil ezberdinetako jendea izango dela hizlari, esan dugu, artifiziala ez den teknologia izenburua jarri diozuela, zuek antolatzaile bezala, ez dakit, erraza izaten da urteroko gai zentral hori edo ardatz hori adostea edo lan asko ematen dizue gai hori adosteak berak? Bueno, hasiera batean eta oraindik ere oinarrian Euskarabildua jardunaldiak bi gai zituzten, euskara eta teknologia. Hasiera batean izan zen danetik egon zen pixka da, multimedia, komunikazioa, marketinga, baina 2018tik aurrera pixkanaka teknologia buru jabetzaren inguruan zentratzen joan ginen, eta horren alor desberdinak edo landu ditugu. Bai, teknologia buru jabetza erakunde publikoetan eta antzerakoetan, pandemiaren garaian baita, pandemiaren aitzakian nola egon zen datu bilketa are gehiago handitzeko mugimendu bat, kutsadura edo teknologia munduak sortzen duen kutsadura eta ingurumenan duen eragineran inguruan, zenbat kutsatzen du like batek, izan zen 2021ko
izenburua, eta gero azkeneko urtetan pixka joan gara positibo alderantz edo, izan da, 22an utopia existitzen da, eta 23an utopiatik egunerokora Google gabe aukera buru jabe bat dira. Osea, pixkat, bai, ikuspuntu kritikoa landu nahi dugu, baina baita guztiz zapustu gabe etorkizuna, etorkizuna egon badago, baina beste modu batera egin behar dira gauza. Aipatu dugu 13. ekitaldia dela, aipatu diguzu baita ere, nolabait horre azkeneko urteetan izan duzuela ardatz zentral bat edo burujabetzaren ikuspuntuan aritu zaretela, baina egia da aldi berean hasier teknologia azken 12-13 urte hauetan garapen handia izan duen alor bat dela, tartean pandemia bat ere izan da, beraz pentsatzen du zuek hildo bat, jardun hildo bat edo izan dezakezuela, baina zentzu horretan ere, urtetik urtera, gaia zentratzerako orduan edo malgutasunarekin ere jokatu beharko duzuela, hemen etengabeko bilakaera izaten ari den alor bada teknologia. Bai, hori da. Horregatikan aurten izenburuan baita aipatzen dugu artifiziala esten teknologia, bolo-bolo dabilena adimen artifiziala da, eta aipatu berra dago, hori. Baina pixkat ikuspuntu kritiko batetik eta beste modu batera gauzak egiteko asmo hortatik. Bueno, Nerea, egitarauaren inguruan ere aritu nahiko genuke esan dugu, ostegunean, goizeko 9:00 ekingo diozue, Santelmo Museoan, eta eguerdira bitartean luzatuko da. Aipatu dugu sareran, Nerea, perfil ezberdinetako hizlariak izango direla, izango dira hitzaldiak, izango dira mahai inguruak, izan ere bada ez, ikuspuntu ezberdinetatik edo betaurreko ezberdinekin begiratzea dagoen gai bat badau. Bai, nik uste dut aurten ere gitarra potentea osatzea lortu dugula, eta zuk esan bezala, adituen hitzaldiak izango ditugu, gero hainbat esperientzien edo proiektu burujabeen aurkezpena ere, eta bukatzeko mahai inguru bat izango dugu. Oreka bilatze aldera, ez, akaso nolabait ere testuinguru teoriko bat jartzea ondo dago, sarreran, goizeko 9:00 lehendabizi aurkezpen instituzionala izango da, eta ondoren, egitarauak berak biltzen duen gai nagusi hori, artifiziala ez den teknologia zariko zarete, eta gero ja etorriko dira esperientziak eta guztiak ez, esan nahi dut nolabait ere arlo teorikoa, eta gero norberak edo bertan parte hartuko duten hizlariek izandako bizipen horiek jasotzea ere garrantzitsua da horrelakoetan. Bai, nik uste dut lehenengo bi hitzaldiak igual pixkat teorikoagoak izango direla, Manuela Bataglini hasiko du jardunaldia ziberespazioaren gobernantza demokratikoaren buruzko hitzaldi batekin. Manuela da datuen etikan eta pribatasunean espezializatutako abokatua, eta esan bezala ziberespazioaren gobernantza ekosistemari buruz hitz egingo digu, eta ondorengo hitzaldia izango da Marta G. Frankorena, Marta kazetaria da, eta Las redes son nuestras liburuaren idazlea da ere, eta pixka bat Martak sare kooperatibo eta demokratikoak eraikitzeko proposamenak ekarriko dizkigu bigarren hitzaldi horretan. Bi hitzaldi hauetan, Nerea alde batetik datuak, pribatutasun eta horrelakoak aipatzen dira, bada, ez dakit gaian jarriegi ez gauden ontzat edo ez daudenentzat, nolabait ere bertigo puntu bat edo sortzen duen alor bat, ez da askotan gure pribatutasuna klik batekin saltzen dugu, gehiegi begiratu presaka zapaltzen dugun pestainatxo batekin, eta zentzu horretan horrelako ikuspuntu bat edo aditu baten, abokatu baten ikuspuntua jasotzeak ere, eguneroko erabiltzaile garen ontzat ere jarri dezake ez, nolabait ere egoera bat, non guk gauza gehiago jakin eta kontrol gehiago edo izan genezakena, zer sakatzen dugunean, zer egiten ari garenaren inguruan. Hori da hori da gure edo jardunaldien helburuetako bat, jendea ere kontzientziatzea pixka bat eta alternatibak ezagutzea eta alternatibak nola funtzionatzen duten erakustea baitare. Hori da pixka bat bigarren atal horretan erakusten duguna. Pentsatzen dut horrelako gai baten inguruan jardunaldi bat antolatzen duzuenean, ikusten dugun bezala, ertz ezberdinetako adituak eta ekartzen saiatzen zaretela, nola erantzuten dute, adituei proposatzen diezuenean, jardunaldi honetan beraien ekarpena egitera etortzea, gonbidapen horiek normalean ondo jasotzen dituzte?
Bai, oso ongi, jendea nik uste dut pozik etortzen direla. Batzutan pentsatzen dugu, kontaktatuko dugu guretzat den, oso pertsona aditu bat, eta pentsatzen dugu, agian ez da Donostiara hurbilduko edo nola hartzen duen, baina jasotzen dugun erantzuna beti positiboa izan da. Bai. Akaso bada hori, beraiek ere aditu, beraiek ere ikusten dutelako, marko teoriko hori ondo dagoela, baina gizarteratzeko eta informazio hori erabiltzaile orokorren gana iristeko horrelako jardunaldia garrantzitsua direla. Bai, nik uste dut askotan, Manuel adibidez ikertzailea da, eta nik uste dut berak oso argi duela, azkenean divulgazioa ezinbestekoa dela. Ze bestela ikerketak paperean gelditzen dira. Eta Manuelak esango nuke TikTok kanala daukala, Instagramen ere oso aktiboa dela, eta berak bai egiten duela divulgazioan lan handia. Eta adibidez, Martak ere liburu bat idatzi du horren inguruan, naiz eta justo bi emakume hauek pixkat teorikoagoa izan agian hitzaldia, baita ere divulgazioan aritzen dira, eta nik uste beraiek ere badakitela oso garrantzitsua dela. Behin goizeko lehen dabiziko bi hitzaldi horien ostean, 10 atsedenaldi bat izango da, eta ondoren, 10 atsedenaldi bat izango da, 10 eta ondoren esperientziak kontatzen edo hasiko dira, ondorengo saioetako parte hartzaileak. Esperientziak kontatzerakoan ez dakiz ze alorretako jendea izango den eta zer nolako esperientziak entzunal izango diren? Hori, nik uste dut denetarik izango dugula, ze lehenengo esperientzia datu zentro lokalen inguruan izango da, eta igual bai hau dela gai bat pixka bat teknikoagoa jendearentzat, baina azkenean datuen kudeaketa lokalaren beharrei eta garrantziari buruz hitz egingo dute bi gonbidatuak, Alexis Girle eta Xabier Garmendia izango dira, eta hori solasaldi baten bitartean aurkeztuko diete bertaratutakoei hori, gure datuen babesaren garrantzia. Eta ondoren 11etan, ikus genezake, Belen Ibarzen Sofkatalako kideak aktivismoaren inguruan jardungo duela, eta Eduka Madrid eta Max burujabetza teknologikoaren inguruan ere, izango duzuela saioa Daniel Estebanekin. Bai, hori da. Alde batetik Sofkatala, Belen Ibarz etorriko da Sofkatala proiektua aurkeztera, ez dakit ezagutzen duzuen, baina Sofkatala Katalunian dagoen proiektu nahiko zabaldua da, itzulpen automatikoak egiten du, zuzentzaia, eta gero aparte proiektu gehiago ere baditu, eta Sofkatalak aurten 26 urte bete ditu, eta Belen Ibarzek azalduko digu nola aldatu den eta nola egokitu den komunitate hori hasieran egiten zuenarekin, eta nola egokitu den urtetan zehar garai eta behar berriei. Eta jardunaldia amaitzeko, guardian, 12 eta 20 aldera, azken mahai inguru bat izango da, eta bertan Common Voice, Euskarazko ahots teknologikoaren bilakaeraren inguruan ariko dira, Jon Torner, Argiako kazetariak moderatuko duen saioa izango da, eta bertan Gorka Barela, Jon Sánchez, Xavier Espeleta eta Igor Leturia ariko dira. Konta guzu, apur bat azken mahai inguruanen hildoak zeintzuk izango diren? Common Voice, Eusko Jaurlaritzak aurreko urtean abiatutako proiektu bat izan zen makinekin euskaraz ulertzeko. Ohituta gaude bai mugikorra edo igual etxan Alexarekin gaztelaniaz hitz egitea, ze hauek ez dute euskaraz hitz egiten, eta orduan aurreko urtean Eusko Jaurlaritzak ahalegin bat egin zuen kanpaina hau abiatzeko, eta pixka bat proiektu herrikoia izan zen, eskatu zituzten jendearen parte hartzea, grabazioen bidez, eta bar. Eta orduan, mahai inguru honetan aditu hauek hitz egingo dute, aurreko urtean hartutako edo bildutako informazio guzti horrekin, zer ari diren egiten, makinak sortzen edo teknologia berria nola dagoen, eta hori guztia.
Hori beraz, eguneko egitaroa jasoko dituen ekitaldiaren ingurukoak, izena emateko webgunean, oraindik ere aukera badela uste dut, esan dugu ostegunean izango dela, Donostiako San Telmo Museoan, goizeko 9:00 hasi, eta hortxe guardiko ordu batak eta laurden inguru alderarte, ez dakit, jardunaldi hau, jende alor horretan jakintza duen jendearentzat zuzenduta dago, publiko orokorrarentzat, nori zuzendua dago? Bueno, nik uste publiko orokorrarentzat dela, ze nahiko divulgatiboa esaten da. Badaude gai batzuk behar bada teknikoagoa direna, baina beti dago divulgazio helburu bat eta alden ulerterrezen azaltzeko asmoa. Eta ez dakit, akaso hanka sartzera no, eta zuzenduko idazue, baina ikusi dut akaso streaming bidez ere eskainiko dela jardunaldia? Bai, hori da. Justo izen ematea, bueno, ja beteta dakagu ia izen ematea, jendea pitxaron korrendara bidaltzen goaz, eta baina bai, streaming bidez jarraitzeko aukera egongo da, euskarabildua.eus webgunean egongo da streamia ikusteko, eta hori da. Eta ondoren bideoak ere ikusgai jarriko ditugu. Momentuan ikusi ezin duenak ere, aurrerago horrengo astean edo, jarriko ditugu bideoak nahi dueneak ikusteko. Ondo da, beraz eduki guzti hori ere, unean bertan aparte, ikusteko aukera izango da. Pentsatzen dut, alde batetik pena emango duela, ez? Jende gehiago sartu ezin izana, baina beste alde batera, poza ere emango dut, edukiera guztia betetzea, eta gero aparte, bertan egon ezin duen jendeari aukera ematen zaionez, pentsatzen dut hori ere zuentzako pozgarria izango dela, ezta? Bai, asko. Bai. Eta azkenean gero kafe etenaldian ere, elkarrizketa sortzen dira, eta hitzaldiez gain badago saritze momentu hori, eta hori ere interesgarri izaten da. Hori esateran indoan, hor sortzen diren elkarrizketa txiki horietan akaso zuek ere hartzen dituzue, ideiak urrengo urterako balio dezaken gai zentral horren inguruan lana jorratzen hasteko? Bai, beti dago zer ikasia, jende interesgarria joaten da, eta beti ikasten dugu zerbait. Esan da geratzen da, ostegunean aipatu bezala, San Telmo Museoan Donostian Euskara Bildua jardunaldi artifiziala ez teknologia izenburupean, bertaratu ezin dutenentzat, streaming bidez zuzenean jarraitzeko aukera izango da, eta, aipatu duzuen bezala, behin jardunaldia amaituta, datozen egunetan, bertan kontatzen denaren inguruko bideoak ere, ikusgai izango dira. Asier Iturralde eta Nerea Oñate Iametzako kideak, mila esker, ostegunekoaren inguruan hau dena azaltzeagatik, eta den ondo joan dadila. Eskerrik asko zuei. Gure zena kalduz bestean, ezalgea denok funtxean, bakar daden funtzionarioak. Igeri nahi ura ez da garte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta bagoaz, aditu jardunaldietaz asko dakien beste gonbidatu batekin. Gu aditu ez inguratzen gara. Bai, ikusten dut. Askorik ez dakigu, baina tontoak ez gara. Dakien jendeaz inguratzen gara, eta horrela osatzen ditugu gure saioak. Ikasgelara sartu, eta gaurkoan ere zerbait ikasteko asmoz hitz egingo dugu datozen minutuetan zientziaz, Izortze Santin Gomez, Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika eta biologia molekularreko irakasle eta ikertzailearekin. Azken egun eta asteetan izpide izan ditugun Nobel sarien inguruan ariko gara lehenik. Ertz zientifikotik begiratuko diegu zehatzak izateko. Eta horrekin batera, Nobel sarietan ere nabari den genero arakalaz ere jardungo dugu, beste ertz batzuk lantzeko aukera ere ematen du Nobel sarien gaiak eta alik eta modurik zabalenean hitz egiten dugun guztien inguruan. Izortze Santin Gomez, egun honetan ongi etorri. Kaixo, egun ondan hori.
Esan dugu Izortze, Nobel sarien inguruan ariko garela, ikuspuntu ezberdinetatik begiratuko diegu, baina esan dugu, lehendabizi, kaso zientifiko horretatik begiratuko diegula, ze hor ere badago ez, ze hausnartua, zer ikusia, zer aipatua, askorako ematen duen ere da. Bai, askotarako ez. Ni gaur hitz egin nahiko nuke, zientziakin erlazionatuta daukaten Nobelekin, ez? Azkenean da gertuen geratzen zaidana. Eta onartu behar dut, medikuntzakoa saltzeko arazo askorik ez dudala izango, ze nahiko ezaguna dan gai batetaz ikertu dute esaridunak. Fizikarekin arazo gehiago izango ditu, baina saiatuko naiz ahalik eta argien azaltzen, aurkoan. Izortze, zuk zeuk nahi duzun lekutik hasi, zailenetik, errazenetik, erosoen egiten zaizunetik hasi? Errazenetik, noski. Bai, medikuntzako sariari buruz hitz egingo dugu. Kasu honetan Victor Ambros eta Gary Rupkun ikerlariei eman diete. Hainzunen ere, hauek izan zirelako mikroRNAak aurkitu zituzten pertsonak eta mikroRNA horien funtzioa nolabait karakterizatu zutenak. Bai? Eta galdera da zer da mikroRNA bat, ez? Hori ikiko ezute buruan. Eta, ni bere ikaslei beti azaltzen diet, ezagutzen duzue biologia molekularraren dogma zentrala. Zuek ezagutzen duzue zer da hori? Ez. Biologia molekulararen. Nik ez dute zurrik izango, ez dute dakinaren itxurerik egingo. Ez, nik ez. Ez dugu atzerkirik egingo. Beitu, beti onartu izan da, gu daukagula gure DNA, ez? DNA horretan informazio genetiko guztia daukagu. DNA horretatik sortzen dira molekula batzuk RNA deitzen dienak, bai? Eta RNA oso ezaguna egin zen COVID garaian, zertoak direla eta RNA hori prozesu bat jarratzen du, itzulpena deitzen dana, proteina bat emateko, ez? Eta orduan proteina izango litzateke azkenengo osagai funtzionala sortzen dana prozesu guzti horretatik. Azkenengo urteetan ikusi dena izan da, RNA guztiek ez dutela proteina ekoizten. Bai? Eta RNA molekula gizare funtzioak barituztela. Horien ortean, mikroRNA horiek. Kasunetan dira RNA molekula oso txikiak, 20 nukleotido inguru dituztenak, eta hauen funtzioa izaten da beste gene batzuen adierazpena kontrolatzea. Bai? Eta oso garrantzitsua da, zelulan ematen diren prozesu asko kontrolatzeko. Baina zuzen ere, gizon hauek egin zutena, beste pertsona batzuekin lagunduta, noski, izan zen, mikroRNA hauek aurkitu eta hauen funtzioa nolabait karakterizatu. Beraz, hauek egin zuten lanketa horrek, hainbat ate edo, hainbat ikerketa garapen ireki ditzake, eta horietako batzuk, zuk azalduko dizkiguzu, baina garrantzia handia marra izan dezaketena dira, ez? Bai, azken finean mikroRNA hauek nola beste gene batzuk isilerazteko, ez, inibitzeko balio dezaketen, pentsa dezakegu noizbait terapia genikorako balio dezaketela, ez? Erabilita mikroRNA hauek, gaixotasun konkretu bat eragiten duen gene baten adierazpena edo aktibazioa nolabait inibitu dezakegulako. Orduan oso datu interesgarriak dira aurkitu zituztenak bere garaian. Momentu horretan, beraiek mikroRNA bat aurkitu zuten eta pentsarain milaka mikroRNA ezagutzen diela, ez? Orduan, oraindik ere jarraitzen dugu hori ikertzen, baina eduki dezaketen aplikazioak oso garrantzitsua dira biomedikuntzaren eremuan edo arloan. Hemen, Izortze, akaso topatzen gara askotan aipatzen dugun esi edo horma horrekin? Hau da, ikerketarako bidea, ikerketan sakontzeko aukera ematen duen zerbait ez hitz egiten ari gara, baina hemen betikoa da, ikerketa horretan sakondu ahal izateko baliabideak jarri behar dira. Noski baietz, hori, gu zientzialariak berdi hortaz kejatzen gara, ez? Gainera, esan bezala, hau azkenean, pentsala zute, hau 1993 urtean publikatutako artikulo batengatik, gero, bere bidea ukiduna, emandako sari bada, ez? Zenbat ikerketa egonda horren atzean, zenbat oinarrizko ikerketa, ez? Azkenean, aplikazioak aurkitu nahi ditugunean, aldez aurretik kristolako lan egin behar da, gauzak nola funtzionatzen duten ulertzeko. Orduan, askotan ematen diren baliabide ekonomikoak bere halako aplikazioa izatea nahi izaten da, baina buruan eduki behar dugu bere halako aplikazioa aukiko duen zerbait lortzeko aldez aurretik kristolako lana eta ikerketa egin behar dela. Eta horretara bideratu behar dela diruare. Hori ohikoa izaten da, Izortze? Aspaldiko aurkikuntza batengatik ematea Nobel saria? Bai, oso ohikoa izaten da. Bai, normalean asko tardatzen da aitortza hori lortzen.
Kasio kuriosoa izan zanez, RNA txertoen kontua, Katalin Karikorekin, azkenan urte gutxi batzu pasa ziren. Baina egia da Katalin Karikok egindako ikerketa aspaldidanik egindako zerbait zela. Gero aplikatu izan zena txertoetara, baina baita ere, ja urteak zeramatzan hori aztertzen. Orduan bai, ez da izaten bere halako aitortza. Izortze, mikro-RNA hauez hitz egiten ari garela, hor bada proiektu bat, obarioetako minbizia prebenitzeko, mikro-RNA oinarritutako txertoaren garapen proiektua, Oxford Unibertsitatea uste dut, ez da, ari dela hori garatzen? Bai, berez ez da mikro-RNA oinarrituta, baina bai RNA-arekin erlazio auki dezakeena. Bai, kasu honetan, obarioetako minbizia emakumeaengan dagoen gaixotasun bada, oso agresiboa izan daitekena, bai? Gaixotasun onkologikoetatik laugarren heriotza kausa, eta gero jatorri ginekologikoa daukaten gaixotasunetatik lehenengo heriotza kausa. Pentsazazute, Europa mailan 26.000 emakume inguru hiltzen direla obarioetako minbiziengatik urtero, ez? Bada zerbait oso garrantzitsua. Orduan, Oxfordeko ikertzaile hauek ari dira saiatzen sortzen txerto bat, RNA-an oinarrituta egon daitekena, RNA erabili daiteke txerto hori sortzeko, eta ideia izango litzateke txerto horren bitartez sistema immunologikoa entrenatzea, sistema immunologikoa gaitasuna izateko minbizi horren hasierako etapetan sortzen diren proteinak ezagutu eta erasotzeko. Bai? Minbizi honek daukan arazoa da diagnostikoa oso berandua egiten dela, bai, ez zara konturatzen oso aurreratua dagoen arte. Orduan beharko genuke zerbait minbizi horrekin bukatzeko edo minbizi hori erasotzeko oso garatua ez dagoen bitartean. Bai? Orduan hori izango litzateke ideia. Txertoaren bitartez sistema immunologikoa entrenatu eta sistema immunologikoa minbizia sortu bezain pronto minbizia ezagutu eta erasotzea. Urrats esanguratsua litzateke, ez? Kontatzen ari zarenagatik behintzat, hori urrats garantzitsua litzateke esaten ari zaren horretan, ez? Hasieran errotik mozteko joera horretan? Bai, noski baiet, eta batez ere garrantzitsua izango litzateke emakume talde konkretu batean. Ez dakit ezagutzen duzen braka bat, braka bi geneak, BRCA2, bai, olako mutazioak dituzten emakumeetan, obarioetako eta bularretako minbizia pairatzeko arriskua oso altua da. Bai, 1,75 arrisku gehiago esaketen mutazioaz daukaten emakumeekin konparatuta. Orduan emakume horiek itu perfektuak izango lirateke, mota honetako txerto preventibo bat jasotzeko nola baitez. Orain momentu honetan emakume horiei gomendatzen zaie obarioak kentzea oso gazte direnean, arrisku oso altua daukatelako, baina mota honetako txerto bat edukiko bagenu, emakume horietan minbizia garatzea halko genuke prebenitu, ez? Hori, hasierako etapa horietan erasotuz, eta horrela garatzea ekidin. Orduan oso garrantzitsua litzateke bai. Begira, batzutan informazioa iristen zaigu adituetatik, adibidez kasu honetan Izortze esan dinetik, nik momentu honetan aitortu behar dizuet, nik braka bat eta braka bi ezagutzen ditudala, Angelina Joliren gatik duela urte batzuk, Angelina Jolik mastektomia bikoitza egin zuelako braka bat arrisku horrek sustatuta edo kezka horrengatik, eta horrela, begira, horrela ezagutzen, horregatik ezagutzen dut nik. Informazio turri dauzkagu, akaso Izortzerena filakarriagoa da, nik gehiago bidatu. Izortzek esaten digunaren inguruan. Izortze, aipatu dugu Medikuntza Nobel saria, eta Medikuntza Nobel sari horretan bi gizonezko agertu zaizkigu uste dut, horren inguruan ere zerbait aipatzeko moduan garela, ze badira, datu batzuk, azken hamarkadan, gutxi gora bera, entzule izango digu, 2014 eta 2024 bitartean, Medikuntza Nobel sarien, ez dakit, 80 pasatxoa edo, gizonezko emanak izan direla. Bai, hau urtero, irratean nagonetik urtero komentatzen dugun zerbait da, eta, suposatzen dut, atorren urtean berriz egingo dugula, horrengoan berriz, eta hola jarraituko dugula, ez dakit noiz arte, ez? Baina bai, zientzietako Nobel sariak, 7 gizon. Eske gainera, 7 gizon txuri, eta gainera mendebaldeko gizonak. Bai, orduan arrakala ez da bakarrik generokoa, arrakala da arrasakoa, arrakala da herrialdetakoa, eta hori ikusten da nola, nobelak banatzen dituzten akademiako, nola bateko, hori, bias, ingelesez esaten den bias historia dakaten, ez? Eta, jotzen dute beti, sariak gizonei ematera. Eta hemen bereziki
ez dakit, mingarria iruditzen zait, zeagatik, bueno, Victor Ambrosa mikroRNAak aurkitu dituen gizon honek, nobela jaso duena, bueno, baia bizitza osoa daramalan egiten bere emaztearekin, bai? Eta 1983 urtean publikatu zen Zelar artikulu horretan, emakumea lehenengo autorea zen, bai? Orduan, lanan ekarpen oso handia egindako pertsona bat emakume bat izango litzateke, ez? Eta berari ez diote Nobel saria eman. Eta hemen asko eztabaidatu dezakegu, lehenengo autorea, azken autorea, zein da garrantzitsuena, ez? Diskutitu dezakegu aurrekoan, bueno, Espainiako egungari batean irakurritako albiste batean, zientzialari batek esaten zuen, eske garrantzitsuena da azkenengo autorea, hori da jefea eta hori da ideia izaten duena. Baina ni zientzialaria naizela, jakin badakit, eta ni azkenengo autore bezala sinatzen dut. Ni badaki lehenengo autore bezala sinatzen dutenek, esperimentua planteatzen dituztela, ideiak izaten dituztela, ez orduan, askotan aitortza, esaio eman behar bakarrik azkenengo autoreari, baizik eta lehenengo autoreari ere, aitortza eman behar zaiola. Eta kasu honetan ez da bakarrik artikulu horren lehenengo autore izan zela, mikroRNAekin publikatu dituzten ia artikulu gehienetan autore gisa agertzen da, ez? Orduan ikuste dut bere ekarpena esaten dutena, baina askoz garrantzitsuagoa izan dela. Bai, eta hor, aipatzen duzun hori, ez? Azkena sinatzen duena oso, no? Gizonezkoa da, baina akaso berak ere, bere emaztearen lan hori goraipatzea, edo, ez du goraipatzea, esaten parean jartzea pare izango luke, ez? Eta ez du egin, itxuraz behintzat ez du egin. Ez du egin. Ez du egin, berak ez du egin. Egia da berak, bueno, Nobel saria eman ziotenean Twitterren publikatu zula argazki bat bere emaztearekin batera, oso posi zegoela, baina egia da ez akademiak, ez berak, ez dutela, hori, ez diotela garrantzia eman emakume horrek egin izan duen ekarpenari. Orduan, bueno, hor dago betiko eztabaida, zergatik azkenean Nobel saria bakarrik 3 pertsoneri ematen zaie, zergatik bakarrik azkenengo autore gisa sinatzen dutenei. Azkenean talde batek egiten duen lanaz ari gara, ez? Orduan garrantzitsua da azkenengo autorea, lehenengoa, eta baita ere tartean dauden pertsonak. Orduan, bueno, hor ere, ez daki paradigma aldaketa bat beharrezkoa izango litzateke. Bai, eta horra aipatzen duzuna, ez? Bada nolabait ere emakume horren jardunaren metafora modura edo, Twitterreko timelinean argazki hori behera joaten den bezala, akademiaren estatistiketan ere, emakume horren izenik ez da agertuko, eta hor geratuko da. Eta lehen datuak aipatu ditugu, azken hamarkadakoak, eta medikuntzaren azken hamarkadan, erdia baino gehiago, estatu batuetako zientzialariek edo mediku jaso dituzte, gero dago hortartetxo bat, erresuma batukoak dira, Japoniak ere badu bere zatitxoa, eta gero bazken laurden bat, beste herrialde batzuetakoak izan litezke. Goiuri kasik ere 11 dira, goiurirekin ez, izortzerekin ondoren zertxo bai daipatu nahi du, beraz akaso albistak entzungo ditugu, eta azken hartu eman bat egingo izortzerekin. Cliffhanger bat egin duzu. Zer da cliffhanger? Niri gauzak modu simplean, herri txiki batekoa naiz, eta modu simplean azalduko, Goiuri, askotan esaten dizut. Cliffhanger bat egitea da, plot twist baten aurrean hypea sortzea. Ustaz zaizkizu kontzeptu. 11 dira. Guazen beraz oinatzea izbururekin, izango dugu, eta oinatzek behintzat euskeraz egiten duelako, eta ez gugu zela ingles txapurreroan. Egun oinatz. Egun, Julen bezala, nik ez dut ez zer ulertu. Bagarabi. Bai, bueno, azken ordekoekin gaur, albiste nagusietako bat atzerretik dator Italiako gobernua Albaniara itsasontzi militarretan migranteak bidatzen hasi delako gaur. Giorgia Meloni, gobernuburu ultraeskundarrak Albaniako gobernuarekin egindako akordioren baitan kokatzen da politika berri hau. Italiara ailegatu eta Albaniako kontzentrazio eremu gisako batera bidaltzen dituzte, espetxe moduko eremu bada eta lehen irudiak ere ailegatu dira. Bertatik eta bistan da gobernuz kanpoko erakundeak oso kezkaturik agertu dira Italiak Albaniarekin egindako akordioarekin. Melonik harrera eremua direla esan du, baina irudietan kontrakoa ikusten da. Kartzela baten itxura gehiago baitu, erresuma batua Ruandarekin saiatu zen horrelako zerbait egiten, deportazio masiboak egiten, baina orain ikusten ari garena da, metalezko labirinto bat, aisialdiakrako espaziorik ez, zigekin osatutako moduluak dituen kontzentrazio eremu bat. Ez da eremu honen inaugurazio ofizialik izan, Mediterranean erreskatatu eta Lampedusar iritsitako lehen migranteak hasi dira gaur itsasontzi militarrean bidaltzez.
bidaltzen. SOS Humanity gobernuzkanpoko erakundea dio Italia eta Albaniaren arteko akordioak itsas legedia urratzen duela eta errefuxiatuen oinarrizko eskubideak ez direla errespetatzen. Giorgia Meloni gobernura iritsi izenetik egin du gogor migratzaileen kontra eta eurak erreskatatzen Mediterranean aritzen diren gobernuzkanpokoen erakundeen kontra, Aita Mari kasu. Urte hasi denetik 53.000 pertsona iritsi dira Italiara, hala dio bertako barne ministeritzak. Iazko urtearekin konparatuz askoz gutxiago, iaz 140.000 iritsi zirelako. Albaniak eta Italiak harreman konplexu izan dute historikoki eta migrazioa beti izan du inpaktu zuzena bien artean. 1981an 20.000 albaniar golpean ailegatu ziren Adriatikotik Bariko portura Italiara bertako gobernutik iesi eta horrek Italian ikaragarrizko arrabotsa sortu zuen. Beraz, Meloni hasi da bereak egiten eta kasu honetan Italiaren politikak Europako Kontseiluaren babesa izan du hasieratik. Ursula von der Leyenek babestu egin duelako Giorgia Meloniren akordioa Albaniarekin. Etxeko kontuetara etorrita, urriaren 19 larun batean beraz manifestazio egingo dute Gernikan Urdaibaiko Guggenheimen aurka proiektuaren inguruko erabaki asko hartuta eta inposaturi daudela eta museoaren egitasmoa bertan bera uzteko eskatuko dute. Plataformako kidek uste dute turistifikazioaren aldeko apostu itxuak ez duela ezarrikarriko honik eta horregatik inposizioaren kontrako mobilizazioa Gernikan arratsaldean 6etan deialdi publikoa egin dute eta hainbat pertsona ezagun batu dira, txiki dira, ia 200 pertsonek egin dute bat mobilizazio horrekin. Azken aipamen bat gaurkoan Barakaldon egingo dutena, ordubete eskas barru Barakaldoko San Vicente auzoko osasun zentroaren aurrean bertako osasun publikoaren aldeko plataformak elkarretaratzea deitu du osasun zentroaren egoera eta osasun arretaren utzikeria salatzeko. Honi ere jarraipena egingo digu 12etan, langilerik ez da salatzen dutelako, itxaron zerrendak haunditzen ari direlako geroz eta gehiago, hitzorduak atzeratzen ari zaizkielako pazientei eta aurrez aurreko arreta murriztuta dutelako ere. Hauxe beraz, laguno, kontatzeko genuena momentuz. Eskerrik asko Oñatz Aizpuru López, guk aurrera jarraituko dugu, esan bezala Julenek galdera bat egin nahi diolako izortzeri, galdera zehatz bat, uste dut kontzeptu baten inguruan okerez banago. Bai, ze gaiak proposatzeko mezua bidali zigunean izortzek, dula egun batzuk, nature.com webuneko artikulua bidali zigun, eta hor izortze interferentzia baiesiarra, bezala itzuli dudan kontzeptu bat agertu da, hori nolabait guk ulertzeko moduan 2 minutuan azaldu diteken zerbait da, edo akaso beste batera gautziko dugu? Segurazki beste adituren bat ongi azalduko lizuke, baina ez da nere eremua, eta nik ez daukat gaitasunik hori azaltzeko. Harrapatu nauzu. Galdetu dizut, erantzuna izan ziteken bat bezalaxe bestea. Perfecto, nik berriz ere 27. aldiz irakurriko dut artikulua eta tankerarik ematen diodan, ez diot emango, baina azken saiakera bat egingo dugu, eta akaso beste, bai, esan izortze? Alare, etxeko lanak egingo ditut, eta hurrengorako bilatuko eta saiatuko nahi zantzen. Zetenetaz ikasi behar da. Ez hartu presiorik, ez jarri zure buruari presiori, ze gaur ere, Nobel sarien inguruan, eta mikroRNA horiek ovarioetako minbiziaren inguruan izan dezaketen, txertorrek izan dezakenaren inguruan ere, aritu gara, hori ere gertutik jarraituko dugu, datorren urtean ere izortze, Nobel sarien inguruan arituko gara, baina espero dugu, datorren urtea baino lehen, aste gutxi batzuren buruan, berriz ere zurekin, zientziaren inguruan aritu alizatea, beraz, eskerrik asko eta hurrengor arte. Bai, hurrengor arte, aio. Agur. Elbururik aipatu gabe, galderek dena bete arte. Ilunpetan orna ezagun bat bezala, aurkitu nauzu, iesean lagunduzun, haizea bezala. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira.
irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ez. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. En que suelo pensar, hoy va a ser el día menos pensado. Nos hemos cruzado. Bai, jaun Andreok eta Pitarrak. La oreja de Van Goghek atzo jakinarazi zigun, 17 urteren ostean, Leire Martinezi agur esan diotela, Leirek agur esan diela, norbaitek esan duela agur, edo norbait. Eta la oreja de Van Goghek esan du? Edo iak esan du. Ez dakigu baino puri-purian dagoen gaia da hau. Azken aldian, bagatoz, albiste esne beltzak agurra iragarri zuen, Gatibuk agurra iragarri zuen, Txilmafiak agurra iragarri zuen, eta orain, la oreja de Van Goghek agur dio, baina ez dakigu oso ondo... Adiós. Adiós dio, asko hori da, adiós dio, baina ez dakigu oso ondo ze terminotan edo ze gertatuko den taldearekin, Amaia bueltan ote datorren ala ez, beraz erabaki dugu, bai, la oreja de Van Gogh izan behar genuela izpide gaurko saioan. Eta horretarako lehenengo testu inguru pixka bat agian ez da ire? Bai, hori da. La oreja de Van Gogh dano dakiu, talde donostiarra dala, eta pixkat behin ibilbidea errepasatzea aldea, 1996an sortu zen Donostin, eta lehenengo etzekaen abeslarikan, izan zen Pablo Benegase gitarra jotzezun, Álvaro Fuentesek basua, Xabi San Martinek teklatua, eta Aritz Gardek bateria. Horiek osatzen zuen hasiera baten La oreja de Van Gogh, eta orduan bertsioak eta jotze zituen, U2 bezalako taldeak, eta Nirvana talde bezalakoak. Eta bueno, abeslari baten bila zebiltzen, eta orduan Pablo Benegasek afari bat eukizun lagunekin, eta bertan Amaia Montero lehenengo abeslaria ezagutuzun, froga bat dukintzituen, eta denon artean adostu zuten, bea izan bertala abeslaria. Me encantan esas cosas que no importa si es muy tonto, soy así. Eta horrela ezagutu benituen guk, Amaiarekin. Hori da. Eta hori, behin forma hartuta, karo, taldeak etzekan izenik, eta elkarrezketa baten Vincent Van Goghen belarrian historio hori atea esan, eta pixka bat horren arira taldean izena hortik juntzan, eta erabaki zuten, La oreja de Van Gogh izena jartia. Lehenengo urratsak, Donostiako pop rock lehiaketa batean aurkeztean eman zituen, bertan behaien maketa bat aurkeztu zuten, 3 kanta ineditokin, ingelesez, gaina, Don't Let Them, One of These Days, eta The Worst Nightmare izenengoak. Eta azkenengoak, azkenean Pesadilla izena hartuzun, eta behain lehenengo albumko kanta baten bilakatuko zen. Porque ya sabes que me encantan esas cosas que no importa si es muy tonto, soy así. Eta bueno, lehenengo urtean lehiaketa etzan ongi atera, orduan urrengo urtean, 97an, erabaki zuten berriz saiatzea, eta horbai garaie atea zian. Eta bueno, maketa horietan, 98an beranduago albuma aterako zuen, eta maketa hortako kanta batzuko engozian barne. Orduan, garaipen horrei esker, behain abestiak inguruko irratitan eta jartzen hasi zian, eta 4 kantuz osatutako CD bat grabatu ahal izan zuen. Diskoetxo ezberdin eta behar zituen, baina Amaia Monterok testualki esan bezala desastre bat zian, eta orduan azken baten
abesti bakarra bidali zuten eta diskoetxe bakar batera iritsi izan, Sony Musicera. Eta nahi zuten disketxe askotara bidali Hori da. hainbat abesti, eta azkenean egin zuten nahi izan zen disketxe bakar batera abesti bakar bat bidali. Amaiak arrazoia zekan. Bai, pixka desastre, bai. Hori ere... Egia ote den. Hori fantasiatik asko xamar. Claro, askoz politxagoa da, ez? Horrela kontatzea. Hori da. Bueno. Eta, bueno, uda hortan, 18 abesti konposatu zituzten, eta Dile al Sol izeneko albuma atea zuen. Eta, bueno, pixka bat izugarrizko arrakasta hartzen juntzian, eta bastante ezagunak iten juntzian. Lehenengo album hortan, bueno, Madrilen gabatu zuten album hori, 1918an, eta Mikel Erentzun eta Txetxo Bengoetxean kolaborazioak ditu, album horrek. Eta lehenengo singela, El 28 izeneko kantua izan zen, Donostiko autobus linean omenez. Suspiras, yo cierro los ojos, tú apartas la vista, apenas respiro, me hago pequeñita y me pongo a temblar. Y así pasan los días. Eta gero, disko gehiago. Hori da. Bueno, gero eta zuen beste single bat, Soñare izenekoa, eta horregia bai Espainia mailan pelotazu esatean eman zuten, eta besteen bat kantan ostean, urteko artistan onda saria lortu zuten, eta Espainia osoan zehar bira bat eman ali izan zuen, 150 kontzertu baino gehiago emanez. Osa, izugarrizko arrakasta, 800.000 kopia baino gehiago saltzen, eta 8 platinezko diska lortu zituen. Niri gertatzen zait, La Oreja de Van Gogekin, daukadala sentsazioa neuk ez dut dela inoiz, etxean nagoela, ez dut dela inoiz jarri, ez dut inoiz La Oreja de Van Gogh diskorik eduki, Spotifyen ez dut bilatzen, hau da, ez dut entzun kontzienteki inoiz, baina abesti guztiak dakizkit. Hori bai, gertatzen da, bai. Nik ere etxean ez dut bentzu, baina abesti batzuk ezagutzen, badakizkit. Entzun iten dia azkenian. Bai. Pero el tiempo se para y te acercas diciendo yo no te conozco y ya te echaba de menos cada mañana. Eta, bueno, hortikan aurrea beste 3 diska eta zituen, El viaje de Copperpot 2000 urtean, 2003an Lo que te conté mientras te hacías la dormida, eta 2006an Guapa más guapa. Eta, bueno, horria izugarrizko arrakasta zekaen, bira pilua, Latinoamerika ere bai, Mexiko, Chile, horrelako festivaleta ere bai juntzian, baina 2007an albiste bat eman zuten, taldean izugarrizko aldaketa emango zuna, zala Amaia Monterok taldea ustezula 11 urteren ostean. Entzun datu hori, Amaia Monterok utzi zuen taldea 11 urteren ostean. Leire Martinezek orain uzten du taldea 17 urteren ostean. Nik uste dut, uzten du edo hori zabaidagarria da, baina uste dut Leirek merezi duela errespetua eta merezi duela txaloak eta egin duela nahikoa lan ez izateko oraindik ere Amaiaren ordezkoa, ez? Badirudi 2 hilabetetarako ordezko gisa etortzen den irakaslearen papera edo jarri diogula, eta dagoeneko Amaiak taldearekin egin zituen, baina urte gehiago egin ditu Leirek La Oreja de Van Gogh, beraz, ez dakit, iruditzen zait, atzo albistea iritsi zenean eta Instagramen ikusi genuenean eta iruzkinak irakurtzen hasi ginenean, zenbat eta zenbat pertsonek idatzi duten, ze ondo Amaia bueltan da. Edo, ze ondo, orain bai Amaiak bueltatzeko aukera izango du, edo danadalakoa, eta pixka bat, iruditzen zait, itxusia Leirerekiko, ez da? Bai, publikokineko lintxamendu, ez edo bere errua izan bazan bezala Amaiak utzi izana, edo pixka bat hori leporatzen zaio. Hori da Amaia irundarra da, ez da donostiarra, baina zuk esaten duzun hori, nire ustez da ñoñostiarrismoa. Izan daiteke, bai, oso itxusia iruditu zait, eta uste dut Leirek ere elkarrizketaren batean aipatu duela, orain dela gutxi, Amaia agertu zen Karol Giren kontzertuan, Karol Gik gonbidatu zuen Amaia kantatzera, eta Rosas abestu zuten elkarrekin, eta zenbat milaka eta pilaka pertsona unkitu ziren bideoa ikustean, eta kontzertuan ere milaka eta milaka pertsona zeuden, eta jendeak esaten zuen orduan, Amaia, atera da Karol Girekin abestea, ikusten dugu ahotsa ondo daukala, La Oreja de Van Goghera bueltatzeko unea da. Leirek hor jarraitzen zuen bitartean. Ze orain bai, Leire eta besteen arteko bideak banatu egin den dira, baina Amaiak
Rosa sabestu zuenean Karol Girekin, hau etzen publikoa, eta esatea, orain, Amaia, Karol Girekin atera den, ala, Leire, orain, jazta, egin duzu, jazta, venga, Eta, eta garbi dagoena da, taldea amaitu izan balitz, komunikatu hori izango zela, taldea amaitu da, eta hemen geratzen da, kontu garbi dagoena, taldea jarraitu egingo duela, eta pentsa daiteke, Leireren ondorengoa izango dena, lotuta izango duela taldeak honezkero. Uste duzu baiet? Nik uste du baiet. Eta uste duzu Amaia dela? Izan liteke, ez dakit. Ez dakit. Eske ez dut historia jarraitu orduan ez dakit, baina pentsatzen dut taldeak bai izango duela lotuta, Leireren ondorengoa zein izango. Zerain, nik atzo irakurri dudana, han eta hemen irakurri dudana, Leirek lehenago ere egina zituela adierazpen batzuk, ez zuzenean esanez bere zela errespetatua sentitzen, edo horrelako historiren bat, eta entzun izan dut, eta irakurri dut azken orduetan, eta zentzu horretan pentsatzen dut, jada liseritutako erabaki bat dela, eta taldeak baduela Leireren ordezkoa. Alare, Amaia eta esanean Karol Girekin kantatzea, dardarka ikusteritzaion. Etzan, igertezan urte asko zijoala hortikan urrunduta, eta oso estatu estremo baten bezala ikusteritzaion. Orduan ez dakit beak paus hori bango duen edo nola izangoan. Nik onartu behar dizuet oso itxusia iruditu zaidala argitaratu duten oharrean esaten dutela Leireren eta La Oreja de Van Goghen bideak, bueno, ez gara adostasun batera iritsi. Leire eta La Oreja de Van Gogh ez gara adostasun batera iritsi. Hor ja egiten duzu banaketa bat, hor ja Leire, La Oreja de Van Gogh ez dela esaten ari zara. Ez duzu idatzi Leire eta gainerako taldekideak ez gara adostasun batera iritsi, eta orduan beraz Leire badoa eta guk La Oreja bezala jarraituko dugu. Ez ja, 17 urte elkarrekin igarota ere, ari zara esaten, Leire beti izan dela Leire eta La Oreja beti izan dela La Oreja, eta Leire badoala eta La Orejak jarraituko duela orain arte bezala, baina hori hasteko itxusia iruditu zait, eta bestetik, bueno, badaude aplikazioak ikusteko, testuak adimen artifizialak sortu dituen ala ez, eta antza denez, behintzat Ixako erabiltzaileen arabera, oharrau adimen artifizialak sortu du. Hori hace tristea, ¿es? Jartzeu, 100% del texto probablemente ha sido generado por IA. Osea... Hau ezin da ziurtatu, baina daude IAk sortutako testuak, jakiteko IAk sortu ditun edo ez, daude filtro batzuk edo interneten webgune batzuk sartzen dezulazuk testua bertan, eta hor jartzen dizu, pixka bat, zenbateko euneko zenbatean daun idatzita IArekin, eta hemen euneko jartzeu. Tristea gardu, Horrelako komunikatu bat adimen artifizialarekin idatzitakoa izan behar izatea, ez du askorik hitz egiten, geratzen den laukote horren alde. Ez, edo atzean daukaten disketxe manager talde eta gelifante horien alde. Ikusiko dugu, zer gertatzen den, ikusi ditugu baita sareetan hainbat proposamen, ETBek egin dezala saio bat ikusteko zein izango, lehiaketa bat egin dezala, ikusteko zein izango den La Oreja de Van Gogheko hurrengo abeslaria, ikusiko dugu. Hemendik behintzat gure partez. Nik kroketa batzu jokatzen dizkizuet, erabakita dagoela. Eta denbora gutxiren buruan jakingo dugula. Nik denbora gutxiren buruan jakingo dugula, nik gehiago interesatzen zait, ea Amaia izango den ala ez. Ja, ikusiko dugu. Apustu hori da, Amaian edo ez. Nik uste dut, ez. Amaia bueltatuko dela La Oreja de Van Goghera hemendik urte batzuetara, pixka bat ja... La Oreja de Van Gogh ez du inoiz utzi behar. 50 urte barrure jarraitu. Igual, revival bat egingo dute. 86, ez dakizan bat urte pasatzen direnean, 86-tik... 2086an. Eta orduan Amaia itzuliko da, baina orain, iruditzen zait polemiko egia izango litzakela Amaia hueltatzea taldera. Baina ikusiko dugu. Hemen txeusten dizugu, zuek erabaki idatzi eta joango gara ikusten Amaia hueltan datorren ala ez bide batez besarka bat Leireri, ez dakigu zer gertatu den, baina usai pixkat txarrak. Bai, itxusi hartzen digu hone. El cielo acostado detuvo el tiempo en el beso y se besó a mí en el tiempo. El cielo acostado detuvo el tiempo en el beso y se besó a mí en el tiempo.
Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaldeko 6etan. Eta gu bagoaz pop ñoñostiarretik City Popera Maialen teia biderekin egunon Maialen. Konnichiwa. Konnichiwa. Gaur Japon. Gaur Japoniera. Nik dakit esaten. Arigato. Tatakimas dela honegin. Tatakimas. Itarakimas. Baina ez da... Itarakimas. Tatakimas esaten dit nire lagun batek, niri beti. Pues usted itarakimas dela, baina ez nago ziur. Vale, zengo dugu. Ainoa gaiztua, bezurra esan didazo. Vale, zergatik japonieraz gaur, Maialen? City Popa Japoniako generoa delako. Euneko gainera, baiena da. Ados, beraiena da, bai. Beste gabe. Gaur ez dago galderaik, gaur zuzenean goaz. Goazen, vale. Gaur zuzenean goaz. Eta gaur City Popa azalduko dizuet, eta urrengo astean dago ja bai fijo. Ze berez, astontan ez nun hauin behar, ze aurreko astean esan nun, hitz egingo nula bajen ez dakize osperataz, baina ez dut topatu nahikoa gauza interesgarri, eta azkenean bolantazo bat eman dut hor biderdian. Japonialdera. Oida, bai, Japonialdera jungea, Alemaniatik Japonera. Oso ondo. Eta horrengo estean, bai, disko bat ekarriko izuet, ez dakatena fizikoki, eta ez bali maneiz ara juten, uste ez detela lortuko inoiz. Alemaniara? Ez, Japoniara. Ze oso garestia da, bigarren eskuko lortzea. Pixka bat erne biltzen bazara, hemen jende asko joaten da, musikari asko joaten dira, beraz? Badakat lagun bat Leicester doana, uste dut, bi lagun dozkat, badazanak Leicester, eta gian eskatzen diet mesedea, baina ez dakit, ikusiko dut. Bestela, aitzaki badakat nik ara juteko. Bai? Juan. Baina ben. En fin, zer dan, esplikatuko dizuet, City Popa, eta batez ere zergatik aidan eukitzen errenazimendu garai bat. Ze City Popa naiz eta orain dela ja 40 urte inguruko genero musikala izan, gaur egunean entzuten da, eta asko. Hala ere, esan berda, Euskaldunok EITB bat ikusi degun generazioak, batez ere marrazki bizidunak, familiarizatuta gaudela genero honekin. Gertatzen dena da ez genekiela. Eta orduan, zuk ikusi bali baduzu, Sakura, kartak Sakura. Bai. Dara munduko eslogan onena. Bai. Dragoi bolaz eta One Piece. Bai. Dorremiren magia, tremenda serie, dana, esan berda. Bai. Oso guai da, Dorremiren magia. Kochikame. Hori ezakitzer den. Polizia baten ingurukoa, bueno, oso guai zen. Piskat kantzelatuta gozan gaur egun, baina ez egin doi asko gurtazitzen. Zein gehiago, Digimon, Pokemon, Keroro, Muka Muka. Doraemon, abestia zein beste, baina baitare, osea, ambito ontan zintxan, baitare. Keroro himno bada, Bai, Keroro txikiarena. Eta Muka Mukarena ere bai esango nuke. Muka Muka. Kuadria oso bendikan buruz dakiu. Bai, oida. Claro, eska, abesti horiek oso onak zian. Bai, buruan gatzi. City Popa kontsumitzen zenuen, jakin gabe City Popa zenek. Bai. Hori da, bai, eta gainera, ez dakit gogoratzen zeaten, baina ia inoiz ez zuten uzten azken bukaerako abestia. Mosten, jartzen zuten lehenengo 4 segunduak eta iragarkiak. Eta hor normalian, bukaera hortan, jartzen zituzten
Japoniako beste artista batzun abestiak, baita ere City Popekoak, baina, klaro, etzean sintonia nagusia. Baina bai, hor, ez da gitor, egon da nitxo bat. Eta kontsumitu dugu jakin gabe. Eta gainera oso musika ona zan, así que bueno, en fin, bauxe, esplikatuko dizuet zer dan. Entzun dezagun Ride on Time, Tatsuro Yamashitarena, dala kriston temazoa dena esan. Nagare kanjite o tokimeki eto ugoki dasu sekai wa esan bezala, City Popa da J-poparen generoetako bat. J-pop, Japanese pop, K-pop, Korean pop, bai. Osea, desberdindu ditzagun, ze oain dela gutxi lagun batek esan ziten, baina hori zer dia, tipo K-pop? Ez dia gauza bera, ez dia genero bera. Eta gainera da pixka bat arrazista. Hori da, esan berda. Baina, bueno, hori, J-popa gauza asko dia, eta horien arteko, horren barruan dagoen generoetako bat, igual lehenena, esan dezakegu, 80ko hamarkadakoa da, pues da City Popa. Berez, bueno, ez zitzaion deitu horrela, dena esan berda, ze City Popa da, mendebaldeak eman dion deitura edo izenburua, baina bueno, bertan New Music bezala ezagutzen zen. Ba ez dakit New Music inglesezko hitzekin edo japonieraz, baina bueno, horrela itzultzen da, behintzat, terminoa. 70ko hamarkadan garatzen hasi zen, Bigarren Mundu Gerrako Estatu Batuar Frantzia eta Ingalaterrako okupazioan ondoren. Claro, Bigarren Mundu Gerran ostean, Estatu Batuarrak eta hoedanak geratutakoan, pues supongo kapitalismoaz gain, ez da bat gauza ere utzi zituztela, pues horien artean, hainbat elementu kultural, musika ere bai. Orduan, pixkat ubikatzeko, Japon ordura arte, gustat 89 arte, baina bazpare zuzendu jazu ez nago, ziur ez dakit 79, 80 piku, Hirohito, nola da? Emperadorea zegon, eta hortik aurrera, iraultza kultural eta politiko bat ematen da. Hirohito hiltzen 89an. Hori, eskez neon ziur zeurten zen. Hirohitoren agintea edo bukatutakoan, hasten da beste Japon bat, eta kontu da 80ko hamarkada hortan, ja hainbat aldaketa emantziala. Eta izan zala, oparotasun ekonomiko izugarria hiperkapitalismoari esker, esango dugu. Eta, bueno, baina igotzen dana jaitsi behar danez, pues 80ko hamarkadan, kriston krisi ekonomikoa izan zuten, eta, de hecho, dekada galdua deitzen diote, eta dana, hor generazio oso bat miserian egon zen. Baina, bueno, kontua, gure kasuan, 80ko hamarkadan zentratuko gea batez ere. 70ko hamarkadan, ja, asistiren zenbait artista, Augustia lantzen, eta soinu berriak ekartzen, baina, Japonian eman ziren aurrerapen teknologikoei esker eta gazteria berri honi esker ikasketa unibertsitarioak zituna, dirua zeukatenak, eta, digamos, Tokioko gaueko bizitza hori nolabait sonorizatu bertzan. Gogoratzen zate bossa noban inguruan hitz egin unian nola antzeko zerbait gertatu zen. Eta nola hori bossa nova zela bossa berria. Bueno, pues orain entzuten nahian musika hau, City Popa, da, antzeko zerbait. Gazteria berriak behartzun musika. Eta da, jazz, soul, funk, R&B eta genero hauek nahastuta Japoniarrek dakaten movida behaien ez dakit konturatu zaten inoiz, baina zuk zerbait Japoniarrak kontsumitzen desunean, naiz eta beste herrialde bati buruz hitzeiten dauden, zuk badakizu Japoniarra dela. Osa, badukate ADN-a, badukate olako karakter bat, eta naiz eta mendebaldeko kodigoak erabili, pues, funka bezala, zuk badakizu, ez dala, estatu batuarra, zuk badakizu Japoniarra dela. Eta badukate ADN hori, ez dakit nola esan. Eta horrelako musika intzuten. Etzan exportatu, oza, bertan gatu zen. Egia zen, hau kurioso, hau normalian ez da gertatzen. Hau genero berri bat da honean, batez ere ja garai horietan, nun ekspansio ekonomikoa mundiala zen, etzan herrialde txikitan bakarrik gertatzen zen zerbait, bertan gatu zen. Eta etzan 80ko hamarkadara arte esportatu, bideojokuak eta animea iritsi zian arte. Nintendo, Sony, enpresa hoedanak hasi zianean euren konsolak exportatzen,
musika hori iritsi zitzaigun, Super Marioko musika da City Popeko disko batetik hartuta. Gainera uste ekarri nizuela, eguien inguruan hitz egiten egun ginean, uste ekarri nizuela adibidea. Eta bestalde animea, pues dakit, iadanak, esan dituten iadanak, laro, eta marrako hamarkadan hasiko zian, gutxi gora bera. Osa, Son Goku, fijo. Fijo. Kontua da, laro eta marrako hamarkadan, musika hauia etzan hainbeste kontsumitzen, baina diskoak hortzeuden. Eta, de hecho, oraindik Japon bada disko gehien erosten dituen herrialdea edo gizartea. Begira. Osa, CD-ak, compact disc. Euskarri fisiko hori. Hori da, oraindik erosten dituzte. Eta horiek animera, animean erabiltzera erabaki zuten. Eta horretik bitxi da gaur egunera, batez ere. Bai. Oain entzuten nahi gana, da Caballeros del Zodiakoko abestia. Anime hori nik ez dut ikusi, nik ez da ere ez kontsumitu. Baina izena, ezagun nahi tezait behintzat. Eta izena bai. Laro eta marreko markadakoa dela, fijo, bertako abestia. Esan dezakogu beraz baitere, EITB izan dela, City Poparen sustatzaile eta babesle nagusia. Bai. Da konturatu gabe gainera. Aldizuet gauzatxo bat kontau. Noski. Lehenengo maiako, batxilergoan lehenengo maian, irakasle bat geneukan pixkat txorua, zeona, baina oso maja, oso ondo. Beti eduki behar da horrelako irakasleren bat. Josune, musu bat enmendik. Eraman gintun gelako peste bat eta ni, ez dakit zeba gupiok, baina gupiok eraman gintun, EITB bateko Dolby estudiotara. Eta nola itzultzen zuten, nola grabatzen zuten ikusteko, eta momentu batean lanian zeuden ezin genuen molestatu, evidentemente. Eta zeon Zoro, Roronoa Zoro, ez da, bat guan pizik usi eskerrak. Roronoa Zororen aktorea, hitzeiten. Eta holako crash bat zen. Osea, ahots hori ikusi dezula pantailan beste aurpegi batekin da, eta repente ikustezu gizon bat, buru soila, bigote txuri erralde batekin. Eta zetut, hostia, txabal, Roronoa Zoro da bizketan. Nire irakaslea izan zen, misaen ahotza jartezuna zintxanen. Hola, que guai. Alazne lekeitearra. Ez dakit, euskera zero berderaz. Esangun gaztelera zala. Eta naita azerratze genuen, bera hotxa azerrentzuteko misaen ahotxa. Hemen txatean diote, Gorkak eta Indiokerrek, nik bere garaian ikusi nun Gorkak dio, pentsatzen dut Caballeros del Zodiaco, eta Indiokerrek dio, oso onak ziren Caballeros del Zodiaco. Bai. Ez que oso telesaile honak dira, anime honak oso onak dira, bai. En fin, generoak zerbait entzuteko izateaz gain, zerbait ikusteko ere bat zegoen, eta estetika propioa garatu zuen. De hecho, nahiko kuriosoa, egia da, oza, betetzen dela, ez da zerbait disko gutxitan topatu daiteken, baizik generoan zerbait orokorra. Dala pastel koloreak, oso modan daudenak. Oso kawaii. Hori da. Oso cookie. Bai. Uda konstante bat. Osa, nahiz da zuk diskoa otxailan atera, zure portada da uda. Claro. Eta zure erabakia balin bada, zergatik jarriko zu euria, ez? Disko hori urtailan erosten baduzu? Pues ideal, bai. Ordura arte itxoiten jendia, ez? Eta irudi tropikalak, precisamente Japon tropikal ez da, baina irudi tropikalak eta kotxeak. Kotxe asko. De hecho, urrengo astean ekarri behar deten diskoan portada, kotxe bada. Eta dia kotxeak normalian deskapotableak, pertsona bat barruan edo inguruan gutxienez, ze kotxe horiekin irudikatu nahi dana da irratia. Ze musika hau irratian jartzen zuten. Eta orduan grabaketa sistema desberdina dakate, estereoan grabatzen hasi zian, eta irrati horiek, kotxeko irrati horiek estereoan emititzen zuten soinua, behingoz. Eta horraitik, gainera dira kotxe estatu batuarrak normalean, pues, Cadillacak eta hau edan, Ford Mustang eta hauek, eta kotxe horiek dira, eta dira kotxe horiek palmeraz inguratuta edo ondartza bat, edo emakume asko baita ere, bikinietan edo hankak eta horrelako gauzak, baina igual ez dakit dan ja emakumeen sexualizazioa ez detela ikusten, ja? Osea, hainbeste ikusita ere ja ez detela ikusten, baina txizkit bereziki sexualak iruditzen. Osea, baizik eta zerbait
askea bezala. Osea, garai baten aldaketa bezala irudikatzen du. Edo bintzen niri hori transmititzen ditu. Osea, etzait iruditzen, egia da ez direla aurpegi asko ikusten. Horrek ere asko esaten du. Baina bai, osea, aldaketa, nabaritzen da gizartean aldaketa sakona idala ematen kulturalki. Honeda edo txarrera, pues hori ja, beste hori ja epaiketa bada, eta hori ja hortan ez naiz hartuko. Baina bai, kuriosoa ze ematen da. Osea, disko askotan ikusten da. Eta beste gauza bat, hola pixkat impactantea, emakume pila badaude genero hontan. Abeslariak eta instrumentistak, eta presentzia pila badaukate. Osea, normalean, entzuten ditugun abesti gehienak gaur nik uste emakumeenak izango diala. Bai. Abesti hau bezala. Hori da, Remember Summer Days. Anarirena. Hori irakorri duz. Anari irakorri duz gidoian, Anariren Remember Summer Days. Radikal. Txantxe egin dugu Anri delako, A-N-R-I, eta Anari iruditu zegulako, eta Anari guztiz delako pastelkoroleak, uda, tropikalak, eta utak. Eguzkia, palmerak. Olako buen rollo transmititzen. Bai. Musika alaia da. De hecho, ez dira ba, beraiek, Japoniarra gorrela... Ara joan zinean, ez zitzaizun iruditu jatorrak zirenik? Zukan topatu zenituenak. Ez dut esan jatorrak. Barkatu jatorrak, bai. Alaiak, serioak ziren. Guri, eske... Jende serioa. Nik esango nuke igual, hau, ezagutu gabe noski, baina transmititzen dutena diala intensoak. Eta lotxatiak, oso. Gu baino lotxatiagoak. Desberdin adieraziko behaien postasuna. Bai, kulturalki oso desberdin adialako. Bai, hori da. Baina musikan, baina baita ere, klaro, kontuan euki berde guztet dekada da nau, Osea, Japon zon, gaizki hitzein da, de puta madre, zeon, marka ontan, osea, ekonomikoki izan, osea, ongizatearen estatua zan Japon. Zeon, estatu batuen aurretik, zeon, Errusiaren aurretik, zeon, Europako edozein herrialderen aurretik. Osea, zeon, puntan. Egunean 23 ordu lan eginez. Bai, baitare. Baina soldata hoberenak, hezkuntza sistema hoberena, medikuntza sistema, osea, benetan ondo zeuden. Osea, oso ondo zeuden. Gero, klaro, 80ko kontrastean. De hecho, baitare deitzen diote pixka bat burbullan dekada, 80ko dekadari, zesketzan erreala. Osea, gero hori, 80ko hamarkadan dana pikuta juntzanean, kontrastea zitara izan zen, eta jendeak benetan gaizki pasatu zuen, ez? Baina ez dakit horren, sufritzen duen herrialde batek baitare, ez dakit gero postasunerako ze jarrera dakan, ez? Baina, bai, egia da hori kulturalki oso desberdinak dianez, igual behaien kodigoak aleitasun hori transmititzeko, ez dira gureak bezalakoak, eta orduan ez dugu perzibitzen, baina ez dugu musikan, bai, alaia da, bai. Oso alaia da, bai. Eta, bueno, nahi sartuko analizatzera musika, porque, madre mía. Bideojoku batena ematu, ez da? Oso Mario Kart. Mario Kart. Bueno, eske, a ver, Mario Odyssey eta Mario Karteko musikak dia, osea, da, aparte hartzeko zerbait, eta analizatzeko, benetan oso guapa, baina, bueno. Ez nahi sartuko musika analizatzera, ze hori urrengo aztean ingo dugu. Ados. Zenbait artista komentatuko izkizu. Bai. 70ko hamarkadan ditugu Happy End taldea, konsideratzen dela lehenengo taldea, hau egiten, baina esan ez dut topatu musika gehiek. Akira Terao, Tatsuro Yamashita, dala The Big Star. Dala lehenengoa sekulako arrakasta izan zuna Japonian eta gero batez ere pixka denboran mantendu zana. Eta Masayoshi Takanaka, dala gitarrista bat, nahi etxet gehiagik gustatu, entzun detena,
Ez da izan nire rolloa, oso gitarreroa, no me ba, baina bueno, hor dago, interesatzen baldin zaizue, Masayoshi Takanaka. Eta gero 80ko hamarkadan, hemen daude emakume pila bat, eta gutxi batzuk aukeratu ditut, Meiko Nakahara, Maria Takeuchi, dala oso ezaguna, Japonian, mundu guztiak ezagutzen da, Nino Bravo esatea bezala. Badakizu dala, aspaldiko zerbait, baina mundu guztiak dakin ordan, ez? Maria Takeuchi, Miki Batsubara, dakala, besti guaia baitare nahiko ezaguna dena, Kingo Hamada dala oain arten gehien gustatu zaitena. T-Square taldea, itzein genula baietaz eguian inguruan itzein genunean, eta Kasiopea, dala urrengo aztien ekarriko detena, dala, guapísimo. Estilo honetako musika ez dauka, edo ez zeukan, ez dakit aurten berdina mantentzen duen, Xabi Tolosaren sekzio apartako... Bai. Abegira. Kareta Xabi Tolosaren... Xabi Tolosa oso Japonia zalea da, anime zalea, bideojoko zalea, eta... Absordon, gustatuko zaio musika hau fijo. Ez dakit non daudan... A ber, hau izan daiteke agian. Bigarren kafean, Claramente. Naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa. Orain dator dantza egiteko unea. Denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Es que japoneras da. Vamos a ver. Vale, pues Xabi Tolosa... Xabi Tolosa badaki zerbait honen inguruan, bai. En fin, entzun dezagun, gauza bat esango izuet, esan ditut gutxi batzuk, daude ehunka, daude pila bat. Bai. Pila bat. Baina Nino Bravo dan bakarrik Maria. Bueno, gehien ezagutzen dana. Itzulpena horrela da, ez? Nino Braboren itzulpena da. Maria Takeuchi. Entzun dezagun Plastic Love, Maria Takeuchina. TikToken oso ezaguna dena bestia da. Ara. Baita, bai. Baina Maria Takeuchik orain 70 bat urte ditu, eta ezakit jarraitzen duen diskoak egiten, ez du jarraitzen diskoak egiten. Gehiengoa, garaiontako artista gehienek izan zuten dekada hau garatzeko, eta asko jota 80koa, eta gero izan da dana revivals. Ados. Baina ez dute jarraitu, gutxi daude mantendu dianak. Batez ere, abeslariak ez dira izan one hit wonder, como tal, baina bai dia garai batekoak, genero batekoak, eta hor gehatu, pixkat, movida madrileña roioa bezala, ez? Garai baten emantzan, toki baten emantzan, eta roi hortan, zerbait oso de nicho. Orduan gaur egun generoa ez dago bereziki bizirik. Bizirik, kurioso da, de hecho, ontaz, nahi detitzein geroago, igual lotzen dugu gai bat bestearekin, esan dizudan bezala, emakume asko daude, eta ahotsak daka protagonismo asko, baina, talde instrumentistak ere badaude, ez Eskorre edo Kasiopea. Eta kontua zer pasatzen den, zeta generazioakin. Ez da laneria, por cierto, ni zarra naiz, ja? Zuetzara, zeta generazioa? Ez, ni 86koa naiz. Da zarra. Ni zarra konsideratzen naiz, ja. Kontuan eukita esan niola aurrekoan ikasle bati, zuk bakizu zertan telefono kabina bat, eta zentzuten ez. Gehatu nintzen, en shock. Ez dakiz zertan telefono kabina bat. Gure herrien erakusketa jartzen dituzte. Telefono kabina zar batean. Hor badago galerare bai, zuk nola hartzezu mugikorra. Bai, hoi da. Edo kotxeko lehiatila jetxi. Edo argazkiak atera, bai. Bai. Arrakala, genero ez, belaunaldi arrakala dago hemen. Bueno, niz eta generazioan ez, baina gauza jo badazkite. Bale, oso ondo. Zera, hasierako remesa, ez? Bai. Baina, ze urtetakoa zea zu? 2002koa. Hostia. Zaila bide, mesedez. Zarra nahi, tio. En fin. 2010-tik ona, gutxi gora bera, genero honek horrelako berpizkuntza eukidu, horrelako, ez dakit, errenazimendua eukidu,
Eta beste genero batzuk ekarri ditu trukean, adibidez, future funk generoa. Zuk jartzen balmazu Spotifyen City Pop playlist, azaltzen zaizkizu abesti berriak, gaur egun indakuak, City Pop estilora, baina gaur egungo instrumentazioarekin, edo gaur egungo soinuekin. Eta orduan hor badago genero berri bat, eta beste batzuk ere badaude, baina hori future funk deitzen zaiona. Eta bai, egia Japonian egiten dela batez ere, baina nola orain ja fronterak pixka bat difusoak dian kulturalki internetari esker, edo zintokitatik topatu dezakezu, ez? Baina, bestalde baita ere, 2008ko konfinamenduan, TikToken hainbat mierda intziala, eta Instagramen ere bai, eta... Mierda. Ere bai. Retos virales, hau edanak, 80.000 intzian egunero, eta badago abesti bat, adibidez Plastic Love abestia, eta orain entzuten gaudena, Friday Chinatown, sartze zaizula txikle bat higian pegatzia bezala buruan, horrelako abestiakin nintzean hainbat bideo, eta berreskuratu zen generoa poliki-poliki. Entzun dezagun temazo hau volumen guztira. 肩にぶつかる違いウインクを曲げる知らん顔のあなた惑いの一コマ踊り疲れていても朝まで遊ぶわ Zeri buruzko ote da bestio? Tokioko gauan inguruan dijoan. Nizkeni nintzen pentsatzen. Estribillo. No yo So fly de Chinatown Jasmineに口づけよう So fly de Chinatown 私も異国人ね Friday Chinatown. Besterik gabe lerdokeria bada, baina musika hau eta zuk esan duzuna Tokioko gaua eta nian egon ginenean, gogoratzen dugu Tokioan egon ginen, eta gogoratzen dut hori gauean, Tokioko neoizko arriz jositako kale horietan, han besterik ez dago, besterik asko daude, esaten dena ez, makinak eta dituzten areto horietakoa jokorako eta zera, eta han daude, ez da, behaiek jolas dituko diote, edo makina batzuk, bi makil bezala hartzen dituzu, eta abesti baten gainean, pantailan agertzen zizu, kolpeak noizko, ritmoan bateko kolpeak, eta dena zen, pum, kolpe soinua eta horrelako musika. Eta nik horrekin lotzen dutera bat. Begira, ze ondo. Mantentzen duten nola behit. Nik beste galdera dakat, zeba dia titulo danak ingelesez? Nik justu aukeratu ditutenak izan dia, klaro, zuk kontuan euki, lan hauitako momentuan, nola, nik ezakiten japonieraz. Ezin ditutela topatu japonieraz tituluak. Ez ditutela bereiziko, besti bat eta bestea. Orduan, saiatu naiz inglesez topatzen, edo inglesez itzulpena daukatenak topatzen. Igual bazan zerbait modan zona ingelesa. Bueno, hau konkretuki bai da Friday Chinatown, konkretuki dola deitzen da. Baina, abesti hauek badakatola ezaugarri nahiko berezia dela, estribilloa normalian inglesez da. Edo hitz batzuk inglesez ditu. Eta gero beste dana japonieraz. Baina arrazoia izan da funtzionala esenzialmente. Funtzionatzeko. Eta beste gauza bat nahiko garrantzitsua ez eta generazioekin pasatzen dana dela nostalgia. Dala nostalgia sentimendu gogorra. Esan dizudan bezala, 80ko hamarkada hau garai oparoa izan zen bertako gazteriantzat eta garaiko gazteriantzat eta ordea gaur egungo gazteriak ez dauka oparotasun sentimendu hori, ez da errealitate hori. Krisi klimatikoa, etxebizitzak, gerrak, ez dakiz zer. Eta orduan, musika honek bai ekartzen du sentimendu alai bat, sentimendu esperantzadore bat, horrelako zerbait. Eta horregatik berreskuratu da hainbatik bat, eta gero baita animeak eukidun gorakada, bideojokuek daukaten gorakada, eta gauza bedanak musika hau ekarri dutenak. Eta bukatzeko jarri dut telefon number abestia, dala, nik gehien gustatzen zaitenak gaur ekarri dutenetik, dala, super guaia. Eskerrik asko Maialen Telebide beste behin gurera etortzagatik eta harri bitxi hauek erakustagatik. Badakigu jan egin behar duzula, beraz, agur azkar, eta guk jarraituko dugu aurrengo minutuetan hause entzuten. Telefon number. 忘れないで私のテレフォンナンバー困った時ダイヤルしてほしいいつ
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Nire laguna, errota gorrian, eiozu astiro, nire maitasuna. Horrela, hasten omen da, Gabriel Arestik 1955 idatzitako eta orain arte irakurri ez dugun errota gorria poemak. Ze bai, antza denez, Gabriel Arestiren lehen garaiko poema argitaratu gabe bat topatu dute. Gabriel Aresti Bilbon jaio zen atzo 81 urte zirela. Atzoko egunez, duela 81 urte eta efemeride potolo hori baliatuta, Jon Kortazarrek, Euskal Herriko Unibertsitateko Euskal Literaturako katedradun eta irakasleak jakinarazi zuen, argitaratu gabeko poema hori topatu zutela eta bazeukatela bereien eskuetan. Horrelakoetan gertatzen ohi den bezala, ez dakit eskuarekin gertatu zen bezala, sorioneko irulebiko eskuarekin gertatu zen bezala, azterketak egin behar dira, topatzen duzu zerbait egiaztapenak, eta antza denez horixe egin behar dute orain Euskal Herriko Unibertsitatean, bai aipatu bezala Kortazarrek, eta baita Jon Bernat Zubirik dela Euskal Herriko Unibertsitateko ekonomia doktoreak, eta azterketa guztia egin ostean, argitaratuko omen dute osorik. Nik lehenengo bost sei hitzak irakurri dizkizuet, eta aipatu dut maitasuna hitza, eta hain zuzen ere horixe da olerkiaren muina. Antza denez, errota gorria izena du, hau da, Moulin Rouge, errota gorria, eta maitasunezko japonieraz ez dakigu poema bada, Osane Zubiri izeneko neska bati eskainitakoa. Ara? Esan bezala Arestiren lehen garaikoa da, eta lehen bertsoak Meli Esteban orduan bikotekide zenari, eta aurrerantzean eta hil arte emazte izango zuenari eskainita daude. Beraz, ez tekidugu ze gertatzen den hemen, hemen hainbat izen agertzen dira. Ze poemaren beste pasarte batean ordea beste neska batekin gertatutakoa azaltzen dio Arestik Estebani. Eta honela dio bertsoak. Kantadu gura deutxut, 12 bertxotan, euskotar neska batek zer egin eustan, ene bihotza orduan erdibitu jata, ikasi neban ondo dolorea zertzan. Wow. Aspertuko zuen, 12 bertxotan. Intentsitua, Duela urte batzuk Angel Zelaieta idazleak idatzi zuen Gabriel Arestiren biografia, eta bertan Zelaietak komentatu zuen ezkondu aurretik Meli Estebanekin, ezkondu aurretik eta Meli Esteban bera ezagutu aurretik ibili zela Aresti neska batekin, eta neska hori Osane Zubiri osatua zela. Poema honetan Arestik Estebani aitortzen dio Zubirirekin maite minduta zegoela. Ez dakiguna da Estebanek ze erantzungo zuen. Ez dakigu bertxotan erantzun ote zion, ez dakigu zaplasteko batekin, edo onartu zuen eta kitxo. Plast, errimarekin. Olerkian Arestik 1953ko urriaren 5ean gertatutako zerbaiten berri ematen du,
Egun horretan lagun talde batek txangoa egin zuen Urbiako zelaietara. Eta egun hartan zerbait berezia sentitu zuen neska batengatik. Eta hori da kontatzen duena. Kortazarre kontatu duenez, Arestik Errotak Gorria poema igorri zion Osane Zubiriri Gabonetan, urtartako Gabonetan, bi urte berandago, 55 Gabonetan bere argazki batekin batera. Arestiren eta Zubiriren arteko harremana amaitu zenean, idazleak es preferible olvidar que sufrir, boleroaren letra bidalizion neskari gutun batean. Benetan, maite minuta zegoen gizon hau, eta jakingo dugu gehiago aurrerago, kuskusiatuko dugu historia honetan, eta kontatuko dizugu, baina orain, 12 jotzea dira, eta guk ere bihotze erdibituta Arestik bezala, agur esan behar dizuegu, ze informazioaren ordua da. Bihar, hementxe izango gaituzue, egunero bezala, bigarren kafea hartzeko prest. Zai ongo gara. Keep calm and bigarren kafea.